gertatu direnak, gertatuko direnak, poza eta tristura, biak maitale, biak maitale. Bakardade hotza, sentipenen bihotza, agurren oroitzez, bizi naizenez, bizi naizenez. Lagun beharrez, bizi naizenez, lagun beharrez, bizi naizenez, lagun beharrez, bizi naizenez. Eta hemen Zulaibarren indo aurreskuntzako zikloa. Eta, bueno, hain praktiketan gaur ni areatzen tokabiata, eta oso gusturek gaunak egunetik hasi ginen ja parterak aldatan, umeari baskaiten emoten, horik askolastan, osea, ez da gutxako ez da praktiketan oso moduen da, beste zitzari bat baten moduen. Eta gehiago guztetan jartan anira horrek asitea da, korroa, horik hor. Bastakite berbaitu osue, haitzan dotzue, eta oso guzturek. Eta proiektu egiten bebai asko lagundu osue, hango ezitzeria. Bueno, ni behinan naz, hori urtekoaz, dimen bizinez, da ni bebain dute hauskuntzako zikloa Zulaibarren. Da oso guzture honaz, lehenago batxillerra behin dut bertan, urte hori honaz, da ondo. Da praktiketan gauz dimeko aurreskolan, da umean hartan oso guzture, pentsetan hori baino asko gogoetua. Da horita segotea beti talentu ditxue postasun edo, da oso guzture. Ingeruna, zogei urte dekoaz, igorrikoanaz, da goi mekako zikloan duten. Da hori narri horrean pratik egiten. Da, bueno, denetari dituguan parderak aldatu, jolastu, da ditxako berena eurekar jolastea da, kontatu da txako txekatu, da oso posible. Eta, zikloan gauzen bitartean ez dela, upentzetan ginen igualen goian kule oso pesau, Bai, erotiko, komoda da, base ez da depra guztien lanak edo teoria edo ez da lanak egin, bai, tallerra esatu, ez duzu aktibidades berdinek, antxetik eta lango dozu eta, posit.